Kaixo, kaiz! Egunon, Eugeni? Zemur! Ongi, Oida. ongi. Aspaldian Donostiara etorri gabe nintzen, eta zuk india zu gonbidapena, eta etorri nahi Donostiara. Eta nia izukertze izut, etorri izana, bene, eta lekun behutik zatu zenagan oiarreztuaga zaitugu, eh? Bai, hori da, ni berez Oiartzorra naiz. Bai. Donostitik oso hurbil dagoen herri batekoa, baina joan den 15 urtean, bai, Lekunberrin bizi naiz, Nafarroan, eta handi geldu naiz, bai. Baina, esan dezakegu berretxe munduan, gazte hasi zinela, ez? Bueno, berso munduan hasi nintzen, baina egia esan, Enitzen hasi egin gazte. Eh? Ez? Berso munduan normalean jende hasten da, ba, ikastolan edo eskolan, ba. Aur dela, hamar, hamaika urtekin, probatzen du bersolaritza, eta hasten da berso eskolan. Ba. Eta nik ere egin nuen proba hori, baina gero utzi nuen. Eta 21 edo 22 urtekin, berriz hasi nintzen. Orduan, egia esan, bersolaritzan, bersotan hasteko, ez da ez da ingazte ere, bai, ja heldu nintzela hasi nintzen eta geroztikan jarraitzen dut berso munduari lotuta, bai. Oainik ere bai. Bai, oraindik ere bai, lehen baino gutxiago, ja plazan eta kantuan eta ez naiz aritzen, baina, bueno, berso munduari lotuta beti, bai, berso eskolan eta enego aizten, noiz, aizte zinen, baina bai, atentzioa, Deltuik Xabiel euskitze gai jarretzaile eduko izenula, ez? Jesus Maria eta Jose, oso aspaldiko, bai. Oso aspaldiko kontuak dira horiek, bai, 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 bai. Horregatik esan duzu oso gaztea zin nintzela, ze hori izan duzen, panik hori, amabi edo amairu urte, neuzkanean, eskolarteko txapelketa batean parte hartu nuen, uste dut? Elgoi barren izan zela. Egon da, bai, bai. Zu pentsa, joan ginen Oiartzundik, ikastolarekin, autobus hartuta, Elgoi barren aino. Guretzak hori zen, espedizio bat, abentura bat. Horritzen naiz, iritsi nintzela buruko minanekin, urdurik. Eta bai, gai jartzaile, Xabier euskitze zen orduan egun hartan, bai? Nola sentitu zinen egun horretan, zogatik zuge asierak zen, mego utzi zenuen agen pixka bat, zer sentitu zenuen. Ba, esan dizut, meso eskolan urtebete edo eramango genuen, edo ez da urtebete ere, kurso hortan asilek izango ginen, eta oso urduri joan izela gogoan dut. Amak jarri zizkidan orduan igandeko arropak izaten ziren, bai? Ba, Elizara joateko eta jartzen zizkiguten arropak, amak oroitzen ez jarri zizkiala igandeko arropak eta junginen Elgoi barrera. Ni oso urduri nengon, ez nuen ikusten nire burua prestatua, han egin behar ziren ariketak egiteko, eta orduan, bai, enitzen ongi sentitu, oroitzen naiz bersoren batean ere gelditu nintzela, isilik, jendea begira, ez duen ongi pasatu. Eta neurri batean esperientziaren ondorioz, ba, pixkat utzi nuen. Ariketa gero, handikan zazpi zortzi urtera, berriz, hasi nintzen arte, bai. Nola egamenten du, alako gazte bat, olako estutasuna, tentsioa, ez dakit sufrimendua, esan ala ez, baina nola ematen duzu alako gutekin egoera hori. Ba, gaizki. Gaizki. Gaizki, gaizki, gaizki. Esperientzi hura, beira, aztuen nuen, zuk oroitara zidia zu berriz, baina bai, oroitzen naiz, bai, ez geundela prestatuta egoera hori kudeatzeko, eta bai, gaizki pasatu nuen, eta beso eskolatik junginen, Oiartzundik junginen, beste 4 edo 5, batzuk zarragoak ziren, urte bete zarragoak, ja trebeagoak ziren, eta haiek oso ongi egin zuten, baina nirekin batera hasi berriak zirenak, egia esan nahiko trantzeko gorra pasatu genuen, eta bai, nik ez dut uste
guk han egon behar genuenik, bai, ez geunden prestatuta, du, zuk esan duzun bezala, nola eramaten da, ba, gaizki. Bai, nego urte zenuen, zazpezotze urte gara gara, eta zinen, zek bultzatu zituen berriz itzultzea. Bai, bani, bertsozalea beti izan naiz, txapeketak ere sortzen dute giro berezia, eta beti jarraitzen ditu, Gipuzkoakoa zela, Euskal Herrikoa zela, eta ba, Oiartzunen aukera izan genuen, ba, heldu batzuk, ikastarotxo bat egiteko, eta, bueno, ba, momentu hartan harrapatu nindun ba, gogoakin, egoera honean, unibertsitatean nengon, eta, bai, bai, pixkatola, erdi kasualidadez bezala tokatu zen, eta kuriositatea beti eduki duten ez eta zaletasuna, ba, hasi nintzen, bai, hasi nintzen, ba, beste batzuekin, eta inungo asmo berezirik gabe. Baina, bueno, ba, suertatu zen, ba, nahiko esperientzia hona izan zen, nahiko ongi moldatzen nintzen, eta, bueno, besotako trebezia bat ere eta arrastasun bat eta banuen, eta, ba, horra zen, nire ibilbidea, bai. Ze ikasten nahi zinen unibertsitatean? Bai, ba, unibertsitatean ikasten nahi nintzen Euskal Filologia. Hai? Eta, injustu, hemen zure etxe ondatik gertu dagoen unibertsitate hortan, Deustuko unibertsitatean. Mierda, justo, nik egin behar dudanean kentzen dute. Hemen. Bai, gero kendu zuten hemen Euskal ba. Filologia, ba, Bilbo bazegon, hemen ere bazegon, baina bai, hemen kendu egin zuten. Ogan dago, Bilbo ere usten, eta eakse un agabam, bai, gazte izten, nik egin nahi dut eta, bai. Euskal Filologia egin nahi duzu orduan, bai, guke orduan zegon, gazte izen, EHUn edo hemen Donostian bat zegoen, guretzago bi aukera horiek ziren. Eta, bueno, ni Oiartzun dik eta beti nahiko etxezuloa izan nahi zen ez, etxean etxetik gertu egon nahi nuen, ba, erabaki nuen hemen Donostian egitea. Eta oso ongi egile esan, bueno, eskola txiki bat bezala zen, eta oso esperientzia poli izan duzen. Orduan, zu pena gingelditu zara, orduan? Bueno, baina, etxetik ingo eta horiak. Osa, nahiz eta menken duzu, ba, zu jarraituko ba. Duzu, zureak ino zongi. Ni, gaitetu nahi duzu, zega, Euskal Filologiak ere, emango zizun, berutxela ditzagako base moruko bat. Ba, egia da, bai. Nik, beti oso garbi eduki nun, Euskal Filologiak ikasiko nula, eta, bueno, Euskal Filologiak jartzen zaitu harremanetan, ba, hizkuntzarekin, literaturarekin, bueno, hizkuntza zuzenarekin, egokilarekin, eta bueno, ematen duzu aukera hizkuntza lantzeko tresna bezala, eta gero, bersotarako ere, ba, oso lagungarria da hizkuntza lanabes gisa erabiltzea, eta gero, ezautzen dituzu, ba, euskal literaturako, eta beste literatura batzuetako ba, autoreak, eta bueno, ba, jen gandiken ere, ba, jasotzen duzu, eta bai, egia esan euskal filologiak, ez du zertan bersolariek, ez du zertan filologoak izan, ez euskararekin loturiko ikasketak egin, baina nik sentitzen dut, baietz, niri tresna batzuk eman dizkidala, bai. Tresna batzuk eman dizkizu karrerak bertsolaritzarako, baina bertsolaritzak ere aportatuko zizun zerbait pertsonalak, yes. Bai, bueno, bersolaritzak berso eskolan zauden bitartean, lagun artean zauden bitartean, ba, ematen dizu, giro bat. Oso lagun onak eta oso konplizidade eta harreman politia egiten duzu jendearekin, eta nik alde hortatik niri bersolaritzak eman didan gauzarik politena hori izan da, bai? Berso eskolako giro hori, lagun arte hori, astero elkartzea, eta jende berdinarekin mailaren inguruan, ba, berso ez gain, beste hainbat gauza iburuz hitz egitea, eta hor sortzen da familia txiki bat, bai? Gero ja, plazan eta asten zarenean, bueno, ba, bersolaritzak jartzen zaitu, pixka bat, zure mugak nun dauden erakusten dizkizu, eta ba, muga horiek gainditzeko lehenbizi ikusi egin behar dira, eta bersolaritzak
ikusarazi egiten dizkizu muga horiek, eta gero, Euskal Herriko bersolari honen zuenekin ere, kantatzeko aukera eduki dut, eta horien gandikan ere, asko jasotzen da, eta hor dut, esperientzia nahiko betea izan da, ni adibidez ez naiz plazan eta eroso sentitzen dena, urduri jartzen naiz, eta jende aurrareko tastut balio, baina, egin dut bidetxo bat, eta ni egin esan, egindako horrekin pozin dago eta sentitzen dut asko eman didala bersolaritzak. Eta hori lotuta aurtut, zer eukitzen zenun kontutan behin taulara igota? Buf, taulara igota egin esan nik urduri jartzen nintzen, eta... saiatzen nintzen gauzak azten eta zentratzen bersotan eta berso eskola landutako gauzak eta gogoratzen, aurrera eramaten, lagunekin adi egoten eta publikoari begiratzen ere, pixka bat zer publikoarek zer eskatzen zuen, zer nahi zuen, pixka irakurtzen, bai. Baina egile esan, nik holtzan gozatu egin dut batzutan, baina bai, sufritu nik uste gehiago egin dut dela, nire izaera, olako azterlako, ez, orduan, askotan holtzara igotakoan zen, nahiz eta nire borondatez igotzen nintzen, indorkez nindun behartzen igotzera, baina zen, pixkate, haber, zutik igo gara, eta ia zutik geisten garen emendik, eta asko nabarmendu gabe, eta, olako sentsazio pixkate, raroak ere bizi izan ditu, bai. Gaiak ere, ematen du urduritasun puntu bat. Bai, ze gai tokatuko zaizun, zeinekin, gero, adibidez zenik binakako lanetan edo taldeko lanetan, eroso ikusten nun nire buru. Baina banaka, bakarkako gaietan, pixka bat, ez zitzaidan asko gustatzen, bai? Orduan, hor sufritzen nun gehiago, eta bai hor kezka izaten nun, haber ze gai tokatzen zaizun, haber ze gai jarriko dieten, haber asmatzen dudan, eta... Bai, pixkate zen, hori netzako gogorra egintzen zaidan, bai. Baina, ere, aukituko zenun minutu bat, bezen ere, zure momentu onbat, taula gainean. Bai, esan dizut den, ere, gostatzea tokatu zait, eta oso momentu politak, eta bersotan, ikusten duzunean, ongi erizarela, publikoaren gana erizten erizarela, eta publikoaren gandik txarloak eta iristen dienean, eta publikoak itzultzen dizunean zuke eman duzun hori, bai, dena ez da izan tantzeko gorra, ez. Plazan eta jende aurren eren momentu batzutan, bai, ongi pasatu dut eta disfrutatu dut, eta besteek ere ongi egiten dutenean zuan egotea eta taldeko parte sentitzeare oso polita da hori ere. Zer izan da bertsoa zuetan? Niretzako bertsoa izan da hasteko zaletasun handi ba, nik gurasoen gandik jaso nuen bertsolaritza, nire familien aurretik nire bertsolariak eta izan duzien, nire aitaren aitona, eta olako gauza, gordu nik gure familien bat zegoen, bai? Bertsoareko zaletasuna. Eta nik beti bilin ez bertsoaren inguruan, eta ja buru belarri sartu nintzenean, esan dizut, bertsoak eman dit, batez ere lagun arte handi bat, eta harreman zoragarri batzuk, bai? Eta gero, eman dit aukera, bertsozale elkartean ere partaide izateko, batzorde batzutan, eta talde batzutan, eta hori ere oso esperientzia polit izan dut da. Eta bere bizitzako, amabost urte izan du die bersoari oso lotuak, eta hori ez nuke aldatuko deusaren gatik. Eduki duzun, dituzun bide lagunak ere lagunuko zituzten bidea goxoago. Izaten beste bertsolariek eta... Bai, dudik gabe. Bersoa zerbait izan badan eritzen da taldean egin dugun gauza bat. Bai, oso bide lagun honak, oso jende hurbila, animatu nautenak, ni animatu behartzen nien, ni animatzen ninuten, beste bat animatu behartzen nien beste bat. Bai, oso, nesan ezu, familia txiki bat osatu genuen eta... Eta bai, izugarrizko laguntza izan da, babes hori gabe
nik ez nun ez nun bide handirik egingo mesonaritzan, bai. Eta hogei, akai zeiteu, zein da akai zen eguneko kotasuna? Bueno, niko bain bizitokia lekun berrin dut, azkeneko ama usturtetan. Amorioa. Badute bikotekidea, eta bi seme badauzkat. Orduan, nire egunerokotasuna, orain guraso naizen aldetik, horrek baldintzatzen du. Gero langile naizen aldetik, ba nire lanek, bai. Goizean jaiki da gozalio prestatu, seme zarrena ja institutura joaten da, ura bere kabuz moldatzen da, nik seme txikiaren kontuak egiten ditu, gozariak eta prestatu, eskolara bidali, eta nik etxetik egiten dut lana, ordenagailuz itzulpenak eta egiten ditut, etxetik, orduan, ba, dagokidanean, ere lanak egin, umea eskolatik jaso txikiena, bazkariak eta arrasaldean eskola orduzkanpoko jarduerak eta hola. Gero lekun berriko udaletxean zinegotzi ere banago, politika munduan, nabil, Eugeni, atope. Eta orduan horrek ere lan batzuk ekartzen ditu, eta egin esan, egunerokoa nahiko bete izan dut. Guraso lanak, soldata ekartzeko lanak, eta gero nik militantzia da izan duten lana, ba, egin esan, nahiko betea. Etzea gelditzen, akai? Enez gelditzen, ez, eta, bueno, batzutan gorputzak eta buruak eskatzen dite gelditzea, baina sartzen zara zurrunbilo batean, eta konpromiso batzuk ere hartzen dituzu, denbora jakin baterako, eta bete inber die, eta... Baina, okakaka, ematen zu, ikasketa bat, eta... Bai, herrian adibiz zinegoz izateak, ematen duzu aukera, ba, jende askorekin harremanak egiteko, talde askorekin, eta, bueno, ba, nien ez lekun berrikoa, orduan, ba, ni bizi nahi zen herria hobeki ezautzeko ere, ba, bide polita da, eta... Lekun berri polita da. Lekun berri oso pareje politian dago, Aralarren magalean dago. Niretzako klima gogor xamarra du. Ni oiatzen dugu nahi, zemen donostiko klima, itxaso ertzeko klima hau, ba, neguak hemen ez dioso gogorrak. Baina lekun berrin niretzako elurra maiz egiten du, hotza handia, eta, bueno, kosta zaite egokitzea. Baina bestela hango mendialek eta hango basoak eta ibilbideak eta hango kolore berde eder hori eta udazkeneko gorrizka horiek eta bai, lekun berri oso larraun baileran dago lekun berri eta baileara osoa da oso polita da, bai. Akaiz, gu jagaituko zaitleu egiten duzuna eta eskerak eman nahi dizkizut etortzeagatik. Bai, bueno, gonbita jaso nuenean, esan, bueno, ara, bat emat horretu den erekin, eta poza eman zian egile esan, bai, poza eman zian, eta gero, zure historia pixka jarraitu dudanean, eta YouTubeen ikusi dudanean, esan du, jo, ze ekimen polita, elkarrizketak egitea jendeari, galdetzea, zuk jarrizten ia, oso elkarrizketa familiarrak egiten dituzula eta goxoak, eta egia esan sofa honetan oso goxo egon du naiz. Eskertzen dizut pila bat adibidez, zuk egin duzun dokumentazio lana, jakiteko nik adibidez berso munduan eta zer ibilbide egin dudan, eta Xabier Euskitzeren pasarte hori eta eskolarteko zer hori, era bat aztuen nuen, egin esan bai. Eta berritxo didazu eta eman dit... Eman dit, zea, garai hartako argazkia eta gogorra izan zen, baina hor dago bai, orduan, eskertzen dizut zuri, gonbidapen egin izana. Baina ez dudela topatu argazki hori, bezala, egakutxiko nizun bai. Bai, argazkiek ere izango di, segurazki, nik buruan gordeta dut, ongi, Berso bat eroritzen naiz, zortziko txikian zeri kantatu nion laboinekin, eta oroitzen naiz, orduan, zuk hori oroitara hazi izanak, pixka dunkitxu inau, ze aztuen nuen, eta ez da aztekoa, bai. Eta hori, eskerrak zuri, onbidepen egitegatik, eta jarraitu gola, zure zaletasun hau sustatzen, eta jendea onbidatzen. Mira, eskara, mira, dekoriego,
Muso ongi, bai, guga ikusle, Oso ongi. bai, agur. Agur denei, agur.